irratian, Ezbaian. Gorka Santesteban. Eguardion, guzti eta ongitorri Ezbaianera, Bueno, hemen txegalara, bi astez behin bezala, larun batean, eguardiko 12:00, ordu bat bitarteko tarte horrekan zurekin, konpainia eginteko prest. Bueno, zubi batean gaude, eta, bueno, lasai gabiltza, ez, lauen jai, bueno, ondo. Urri erdialden, eta oraindik temperatura igogin. Asesoramena izan da azken hasta hauek, entzule? Urrikoak. Bueno, gaur zizago, gaur luzizko gonbietu bat, aspaldi genukan gogoa berekin dinoteko, ze aurreko atenataun irratian, ibili ginean, baino moto gelditu zitzaigun. Bueno, gaur Gorka Hermosakin, Zumarrakoa akordinista, eta aurkezteko dugu bere diskarriak, Garbikoz Mendi Zabalekin, txistulekin egindakoa. Eta sozorazaldi polit bat izango dugu. Eta gaur lasai gabiltzan ez, gure bigarren partean bertsoldi batzuk entzungo ditugu, Bizkaiko txapelketen inguruan, Nafarroko txapelketen inguruan, Lizardi sarikoak ere bai. Albiste batzu ditugu, eta denboraldi berri honetan ekarriko ditugu, albiste batzuk. Bertsolari dago kinoz behintzat. Eta gure bertso agenda ipateko dugu, eta zegoen gure Euskal Herriko agenda kontzertuak eta hainbat ekitaldiak izango ditugu nagusi. Jazez Gorka Santestenen aguri beroena, eguardian guzti hoi, Bueno, eta azteko kanta berezi bat azte honetan, Julen Alonso argitatu du bere kanta berria, Dañe Reañoekin egindakoa. Oso kantu ala itxua, Ze abenduan durako azokan argitatuko du bali buruzka bat. Eta hau da Norbera Galdena. Guarden guzti hoi. Ilunean goxotasuna, argitan bihotza estua, seguru algaude hauden benetan zoriontasuna. Bi Espainien arteko plazera parretan, ikerian, nor jarri
Hort izan dugu, Julen Alonsoren kantu berria entzuleok hemen jarretu dugu, ez baianen. Ataun irratian, ez baian. Aspaldi ezagutzen dugu eta hor jarraitzen du lanean fin. Eta orain dela gutxi, sustraian matxinada diska aterado Gorka Hermosak Zumarratarrak eta Garikoz Mendizabal txistularia, Bilboko bandako txistularia. Eta, agurten dugu, aspaldi berarekin itzen gabe. Kaixo Gorka, zer moduz? Bai, kaixo Gorka? Bueno, arazo txiki badugu, eta, entzugu dugu musika, konpontzen dugu. Bueno, bere orain kontan Gorkalekin konexioa egiten dugu. Ea orain posible dan. Kaixo guardion, Gorka? Kaixo guardion? Orain bai. Joe. Hace suerte txarra aukidegun, joe. Bueno, bakizu, komunikazioak nola dien, ez? Bai. Bueno, Gorka, aspaldiko hortxe zabiltzu, beti lanen zabiltze, proiektu hortxe zabiltz beti lanen ez zea gelditzen, Bai, gustatzen zaiguna oso zaila da iten ustea, ez bizitzan dan, edo nuke sekula iten utzi behar gustatzen zaigun hori, ez? Eta niri musikan ibiltzea nire lana izateaz gain, izugarri gustatzen zaiten gauza bada, eta espero sekula ez gelditzea. Bai, hori oso ondo aipatu ezu, musika gustatzen zaizu eta hortik bizitzeare ederra da.
jende asko ez du esango hori, baina zu bai eta hori ezkertzekoa da. Bai, egia esan, oso sorteduna konsideratzen naiz. Lan asko dago atzetik ere bai, hori argi dago. Baina, nik bai esango nieke gure entzulei edo jendeari beti zaietan ez esaten, eta gehiago gaurko gizarte honetan, eta ben inteligentzia artifiziala torrela, eta semeari batez ere, itxeko benetan nahi dutena edo gustatzen jena, ze askotan uste ez gauzatek ez daukala etorkizuna, edo hori izaten da beti amazazpi kontzortzi urte dauzkazen, ez aukeratu hori ez dauke etorkizunik, eta gero askotan munduak buelta asko bat ditu, eta etorkizunik ez dukan horrek gero bai dauzka, eta alderantziz edo etorkizuna zukenak gero ez dauka, eta bukatzen ez zure bizita guztia, toko ez dezun lan bat egiten, ez? Nik ingenieritza ikasi non informatikare bai, zitzen gehiagik gustatzen, baina zerbait segurua zan, hori izaten gurasok, edo eta hombre, akordeira dedikatzeak, atzon ematen a priori etorkizunen askoko profesio bazanik, baina baitu, azkenen lan asko egiten badezu, amaitzak etortzen dira, ez? Hoi da, eta azengo mailtza da, garriko ez Mendizabalekin egin duzu diska lehengotik usteet egin dezuela zerbaitola usteet, ez dakite? Antieko musikaldian jo dezuen noiz bailen edo ez? Behin gombidatu zigun Serranok, Serranoko alkatek bertan jotzea, baina justo garik aterazon diska bat, besta kordilari batekin, nire oso laguna den Aitor Frondarenarekin, eta esan nion, ez zala izango elegante, justo beste akordilari batekin diska bat atera berriz zeola, nirekin kontzertu bat ematea, eta proposatu nire alkateari nirekin jo ordez, deitzeko Aitor Frondarenarekin jotzeko, eta bai jozuten biak bertan, eta gonbidatu zaten kanta bat jotzea baiekin. Gari bai aspaldi ezautzen dut, kriston musikazoa da, eta koinziditu dugu beti, askotan talde desberdinek gonbidatu gaituzte bioi, baina gonbidatu bezala, igual ETV-ko gala baten, edo ez dakizeinen kontzertu baten, edo eta beti oso rollo hona, eta beti zerbait egiten dugun batera, baina agendaneko komplikatuak ditugu biok, eta etzan sortatu. Eta bindela 4 urte, bai sortatu zan aukera bat, itzein genuen, oso ondo kuadratu zigun bioi, eta eman genuen erengo kontzertu Euskalduna Jauregian Bilbon, eta pasada bat, super rollo hon, eta eskedak hain musikazoa tipoa, eta hain errexean jatorra pertsona bezala, que oso errexe atera da dena hori, ja 3 urte eramatzagu elkarrekin, eta super gustora. Eta disko hau noiz prestatu zen uten pixkat? Grabatu genuen dela urte bete, baina baita agenda dela eta oain arte zin izan dugu aurkeztu zenik beste diska bandokena aurkezteko, Flamenko Etxea 2, eta nitu nahi bi diskak segido aurkeztu, eta orduan hori txen dugu urte bat grabatuta gero, eta ontsa aurkeztu dugu. Deitu zean, garikin hitz egiten, magnitun kontzertu batzu segidean nola, eta zantzen eske, kriston sentsazioak dieztukin jotzen, da nik ere bai bakin, eta berro grabatzen duen disko bat honekin, zanen, eske, grabatu dut ja 12 diska, beste diska grabatzeak ez du barrezko ilusioa egiten, da gaur egun gainera ez dira diska asko saltzen, eta kriston lana da diska grabatzea, eta zen ez badokat motivazioa dela beste ez badet uste grabatu barretelan, oin arte grabatu eten diskarik onena, ez dit ilusio asko egiten diska grabatzea, eta esantzien eta bertazte beharko zenuke oin arte grabatu zen diska onena izateko. Esan edo, ez dakit, nire idoloi deitzea, eta kasi te paiate, eta esatzea bertzein nahiko zenuke, eta gu gaririekin saiatzen gara euskal folkloreari edo euskal musikari buelta bat ematen, eta zerbait desberdina egiten, ez, sustraiak dauzkana, baina zerbait berria. Eta hau bera egin zuten flamenko musikarekin, bi musikari,
baiek iritsi baino lehenago flamenko musika zan bakarrik gitarra espainola, palmak, eta jazta eta egitezan el kompas baiaren gainean, eta jazta, etxe honez erra gehiago. Eta bi hauek bateria eta bajua jotzen, hasi ziren Camarón de la Islarekin jotzen, Paco de Luciarekin jotzen, eta claro, izan Kriston Revoluzioa izan lehenengo aldia flamenkoa entzutzala bajo eta bateria batekin. Eta gero, bueno, hasi ziren gira mundialak egiten Paco de Luciarekin, grabatu zuten La Leyenda del Tiempo, flamenkoaren historian diskari garrantzitsuena dana, Camaronekin, eta jankiek flipatu egin zuten baiekin, eta zitzean deitzen Miles Davis, Chick Corea, eta horrelako musiko amerikano honenak, hasi zieten bai deitzen, baien gira eta diskoetan parte hartzeko, eta bi hauek dira hori Carles Benavent eta Dino Di Geraldo, musikaren bi mito, eta hori ja 70 piko urte azkate, eta niri zugarrizko ilusioa itezian bi hauekin grabatzea, deitu baino gehiago koinziditu zen etorri zela Santanderra jotzea, eta kontzertaren antolatzaia da nire oso laguna, eta esan ostea, gustatuko litzaidake presentatzea, da presentatu zizkidan, eta proposatu nien hori txistu eta akordiarekin diskoa grabatzea, eta bitu ziaten hola raro, chisto y acordeón, tío. No sé. O sea, a priori no me atrae mucho la idea. Bueno, es que intentamos darle la voz. Yo entiendo que no te atraiga la idea, pero intentamos darle una cosa nueva. Déjame, te mando unos audios y luego, si no te gusta, pues tranquilo, ¿vale? Eta bidali nien, eta hostia, tío, es que esto no es lo que yo me esperaba, tal, un chiste de un acordeón, hostia, así que mola, tal, bueno, eta ya... Eta baietz esan zuten, da, imaginatu, flipada bada, balako maiako jendeak baietz esatea, kaina bada, eta konbidatu genitun ona etortzea, da ginen 5 egun, 3 egun ensaio intensibo, eta egun eta erdi batean, grabatu genuen diska guztia, denok batera jotzen, a primera toma, edo batzutan segunda toma, baina kanta guztiak seguido, pañito txikitxoak badaude, baina bilatzen genuen naturaltasuna eta zuzeneko pilin hori, ez? Askotan grabatik justu diskak, oain entzuten dien diskak gehienak, oso perfektoak, oso robotikoak, grabatzen da, eta gero, azten da editatzen, eta teknikoarekin, eta jartzen zu nota bakoitza bere tokian, eta gelitzen da dena oso perfecto, baina muy poco humano. Eta saiatu geha, ya que bi monstruo hauek genezken, konserbatzen naturalidade hori eta interpretearen zapore hori ematen ez, gure imperfekzio txikiekin, baina azkenen imperfekzio horiek dira pertsona egiten gaituztenak eta gure berezitasuna ematen digutenak ez. Osea, saiatu geha, urrutiratzen de la música comercial, de caja de ritmos, de robótica, eta agerian jartzen, guberan pertsona horiek ez. Asko gustatzen historia, ez? Esan zuen historia batzutan ez dakizu hasten zaitz egite musika batekin eta ez dakizu beren erantzuna, ez? Eta batean, zatezu baietz eta ja hasten zeatan amoitzen eta maitzare hortxe dugu, ez? Gorka eta garrikoitzen elkarlana puska. Hori esaten nahi die, komunikabideetan eta kriston kritika jasotzen nahi geha. Eta, sekulako poza da, ez. Nik, bai da egia kriston musikazak daudela hor, beste irurak ni, nik aldeten nahi txindet, baina beste irurak dira mito batzuk, ez, bakoitza bere esparruan. Eta, nik uste bai notatzen dela, ez. Eta niretzako horrelako hiru musikazok itzen nire komposizioak jotzen, najarta. Diskan ikusten dugu, Fazio, Paco, ez? Paco de Luciari, ez zu asko gustatzen zaizu, Paco de Lucia, merezten duzu. Gero Zelaia ustet, pentsatzen, Enrique Zelaiari egindako pieza bat izango dela, ez? Hori da. Eta gero sortu zait galderatxoa alabai, zur alabai eskainitako pieza? Bai, hori da.
behin jonun Kirmen Uribe idazlarekin kursalen Donostin, intziguten enkargo bat, eta berak idatzi zuen Alabari olerkia, eta ni jarri nion musika. Eta Kirmene jotzen du asko Wim Mertens pianista belgiarrarekin, eta niri izugarri gustatzen zait, eta musika minimalista egiten du, eta saiatu nintzen Wim Mertensen estiloan pieza bat idazten, eta jo genuen da oso politia gelditu zitzaigun, eta esan, pues moldatuko dut pieza instrumental bat izateko, eta aldaketatxo batzuk inizkion piezari eta pieza instrumental bat sortu nuen, eta Alabari izan ordez, hasierako titula bere Alabari idatzitakoa zanez, nik Alabari ordez, nik bidauzketen, pues Alabari. Eta nolatan izenburua, sustraien matxina da. Hau gustatu zait izenburua, gor, hau nahiko izenburu ez dakit. Rockeroa, esango nuke, edo ez dakit. Ez que ni punkia naiz eta izango naiz. Hoi da. A ver, punkia izateko ez dago kresta auki beharrik, ez dago gitarra elektrikoa jo beharrik. Ez punkia izatea da aktitude bat, eta ni izan naiz, estremeñoen seme alaba bat, Urola garailean, Goierrin, izan naiz musika klasikoa jotzezun, musika garaikidea jotzezun akordilari bat, akordilari folklorikoen artean, gero musika klasikoaren munduan lehiaketa asko irabazin nintuen, eta hasi nintzen orkesta sinfonikoekin eta jotzen, hasi nintzen beste musika mota batzu jotzen, eta baita mundu hortan oso pekuliarra edo. Eta beti saiatu izan naiz kontrakorrientean joaten, eta hain garikin diska garatzeko orduan, txistua eta akordia hori instrumentu euskal kutsua handia dutenak, baina nik uste guk jotzen dugun moduan, edo guk egiten dugun musikak buelta handi bat ematen diola euskal musikari, ez dala betiko euskal musika. Eta orduan, hori sustraitatik abiatuta, gure matxina da egitea, matxina da, gure errebuelta txikia egitea, errebuelta musikala handia, errebuelta txikia, baina musikarloan ikusten nahiko bira eman diogula gure bi instrumentuei, bai garik eta bai nik, ez zegoena, lehen esan ez du Enrique Zelaya edo, nik Enrique Zelaya asko miresten dut, baina Enrique Zelaiak egiten zuenetik, guk egiten dagunera, nik uste buelta handia dagoela, ez? Esaten hobea do txarroa dala, baina rebuelke handia da. Eta hori saiatu izan geha beti punk aktitude hori mantentzen da, eta matxina gaitzak ematen zion bizkate punk kutsu hori ez. Baina, uste tantiako musikalian egon zineten, urrengo hilabeteri begira, badaukezuela diska aurkezteko prest ez dakit hemen, o hemendik kanpo, edo nola dago zutuen agendak ere bai? Bai, ointxe daukagu Gasteizen Antxina Folk jaialdi hundian aurkezpena, gero baita Bilboko Loraldi joko dugu, beste jaialdi handi bat, eta bertan hiru idazle emakumekin arituko gara, Toti Martínez de Lecea, Leire Bilbao eta Nerea Arrien, eta proposatu diegu sustraien matxina da kontzeptuari buruz, baien gogoetak egitea, eta gure pieza eta piezartean, baien gogoetak soltatuko dituzte, eta gu jotzen dugu mitartean ere gauzatxoak egingo dituzte, eta, kontzeptu literario oso politia egun, eta horrekin ere kontzertuak egingo ditugu. Gero baita Mungian izango gera baju eta bateriarekin, Durangon ere bai, eta gero Otsailan Madrilera goaz, Sala Galileo mitikoan gure diska orkestea, eta gerokoak beste kontzertu desinde gehiago daude, ganak kontatzen. Eta bestalde, hau nola zabiltza, beste proiektutan zabiltza, o hau da zure proiektu bakarra? Ez dut uste hau izango zure proiektu bakarra? Ez, amazazpi proiektu paralelotan nabil. Denak aman komunean daukaten denetan nire musika jotzen dutela, ez? Agian, pixkat nire musika bakarrik jotzen dugun proiektu bakarra Jon Maiarekin egiten duguna da,
Eta orain aurkezten dugu, aurreko urtean izan ginen Euskal Herrian euskerazko disko salduena edo, eta jo dugu, Kursalen, Victoria Eugenia, Arriagan, Gallarren, eta denak bete ditugu, kriston pasa bat izan da kantu bat garak eukidono jartzunak, eta orain kantu berri bat, orain kantu berri bat ganarekin gatoz, bigarren diskoa, eta oraingoan gure kantak, lehenengo dizkan zian Jonek letrak egin zitueneko kanten bertsioak, eta diskoten gure kantak, kanta propioak egin ditugu, eta horien artean badago nere kanta bat, Garirekin ere grabatu duguna, Amore izena daukana, baina oraingoan bertsio abestu egin dugu, Jonek letra jarri dio, eta abestuko du Jonekin batera, igual oker nago, baina nire ustez da sekula euskararen historian abestu duen abeslaririk haundiena, mito haundiena, erdalduna da, erabetua da, kantautore bada, esango zein dan, baina agian erderaz dagoen kantautore garrantzitsuena, edo bi o hiru garrantzitsuenen artean dago, eta ezin dut esan orain dizein dan, baina pertsona handi horrek abestuko du nere kanta bat, eta puntazo bada, ez, Joni kriston ilusio egiten dio, Jonen idoloetako bada, eta, horako pertsona handi bat euskeraz abesten ukitzea, puntazo bada, eta azaroak estortzian ustete aurkezten da, eta enteratuko zarete zen da, segituan, baina orain dik ezin dut esan. Ez, lasai, spoiler. Ondo Gorka, eskertze dizu, gaur gurekin hementxe izana, proiektu askotan murgilduta, beti bezala, eta gurazki zuen kontzertuan, eta zuen proiektuan falta ez den objetu izango da zure sombreroa? Beti nirekin, bai. Eta eskerrik asko zuri, beti horregotagatik, usten goza beti zurekin hitzitzea, iten duzun programa zoragarria da, eta jarraituela. Gorka, mila esker, eta bere, kontzertu eta ten ikusten, o kantu bagaran, edo galiko itzekin, edo, a ber. Vale, ba. Figura, besarka bat! Aio! Agur. Hort izan du, Gorka Hermosakin sortu duten diskoa sustren matxina da, Gorka Hermosa eta Garrikoitz Mendizabalekin, eta,
tira guazen orain, aurrera hemen ez baian. Ez baian. Ez baian, bertsolaritza tartea. Remedio zamaia nekuba, kantu batek urrundik ekarritakuba. Bueno, entzulo, guazen bertso agendarkin, Gaur taldeko xililinda Sibelua, Lapurdi, Baxenafarroko taldekako txapelketa, izango da, zazpizetan, zubirarte, ostadatuan. Eta iturenen oroimenean bertzitzen Gerrejo feminista gaur atxaldeko barkatu hau atzi izan zen, Jesus, oze burua. Horruan sortua da zure flamenkua. Bueno, orain bai, gaur burla taltan bertso bazkaria, ordu biterdietan, Saiokeza eta Joanes Ilarrekin Azuler kultu elkartean. Biana Nafarroko bertso txapelketa 5 erdietan, Patxe Castilla, Urko Gartzia, Sabati Arregi, Aitoia Zorza, Julio Soto eta Kine Zapenekin. Eta bihar biziko bertso txapelketako iruen kanporaketa, atxaldeko 5etan Lombo aretoan, Iruri Altzerreka, Josuan Amandi, Lourdes Ondaro, Galdiko Izarriguarti, Iker Uriarte, eta Ignacio Vidal. Gaia jartzen Igor Menika izango da. Baionan, hain zuzen ere, taldeko silaba txapelketa, ligazka iruen kasko eta epintzeko taldeak. Goizeko amainketara, bieri galdea, bintxoko elkartea. Eta bihar beste saio bat Nafarroko bertso txapelketa dagokienez, 5etan uarten, Beina Tasti, Joan Ziarregi, Mikel Asarte, Klimaterena, Zabel Silberen eta Julen Zelaita gaia jartzen, Ainhoa Larraite etxea. Eta bihar gainea Zagaruzta bukaera festa eguardian eta Bazkalostean, Osinaga auzoan, Iperrez Zagarotegian, Unai Aguirre eta Aitor Benjintze. Arrantazun plazari behar, jaia direta, ordu aterditan, herriko tabernen terrazan, mine muniza eta onintzan behita. Eta bukatzeko bertso jaialdia UEFA graduaretoan amaitzenetan Sabati Jarregi, Alaia Martin eta Eli Pagola gaia jartzen Miren Artetxe. Gure pekatu hortzu izan ditugu, hortzu izan ditugu, hain zuzen ere, gure bertso agenda. Etaren guazen bertso aldietara, gaur denetatik izango dugu, eta kasu honetan, entzungo dugu, Lizardi Zaldian, bertso bat, Iker Ormazabal, Ernerra itza jarri zioten, kafea itza, entzungo dugu. Zuretzako hitza kafea da. Egunero 2 kafe parez pare, horrela egiteko egunaren jabe, kafeina odolean
ez da nobedade. Kafea bizitzaren gixan da alare, garratzegia dela goxotasun gabe. Hor txesen dugu Iker Ormazabalen hitzak, eta jarraian entzugun dugu Lizaizariko bertso zortzuko handian, Zinazapen eta Unai Mendiburu. Kuadrillako bi lagun zarete. Zuen herriko festetan primeran pasatzen ari zarete. Zaharragoak diren ezagun batzuek goizaldera espita eta kokaina eskaini dizkizuete. Inoiz ez duzue probatu, baina zuen lagun gehienek probatu dute. Ez dakizue zer egin. Dantzan genbiltzan txosna aldean zu neronen antzerako. Egitaraua erraldoia zen eta kuadrilla galako. Eskaini dute hartu ez hartu, zalantza haundiaz bapo, iruditzen zait sartu ezkero etzaigula aterako. Ibiltzen dira berdin da txosna taberna edo berbena. Naiz eta orain horixe duten euren gaueko ezena. Nik sinisten dut guk badugula, bai burua eta bai sena. Ez gustatzea izan liteke gerta daitekeen txarrena. Baina gustatu ezkero baietz egon gozamen betean. Gulasai ginen eta zar oiek urbilduz ala batean. Hartu ez hartu naizta zalantza daukagun gure artean. Galde zaiezu eman ezkero zer nahi luketen trukea. Seguruenik txamponen bat bai gaua ondo amai bedi. Baina ez dakit benetan zer den, agian ez da gehiegi. Gure morala beti da kaina, kalimotxo bat beste bi. Zergatik dugu droga hautxarra eta alkola zilegi. Alkola ere ez da hain ona, naiz horretan egin froga. Ez dut sartu nahi hauts xuri hori ene sudurretik gora. Ez dira horren lagun estuak gogoa eta denbora. Igual orain nahi daukagun hori beharra bihurtuko da. Alkolarekin sarri ere badut, aje gogorta goibela. Bai egia da, igual bizio bat bihurtu dezaketela. Baina pentsatu, nik txuritutak gaur lehen aldiz txartela. Sinistuko dut bene-benetan, bakarra izango dela.
izan dugu, Lizardi Sariko bi bertsoaldi horiek, etaren guazen, hain zuzen ere, beste bertso saio bat entzutela, Nafarroko txapelketa iruritara, eta mendugu Sarairo Bles ganbarako gaiarekin. Ilusio handiz eman diozu albistea, baina nabaritu duzu etzaiola gustatu. Ikasle ona nauzue, txukuna ez desastrea, ta hori da gurasoek ere daukaten ustea. Batxillerra bukatuta, tokatzen da ebaztea. Zer nahi dudan bizipoza, dirua ala ospea. Badakit gurasoei okertu diet astea. Etxera sartuta botan dudanean albistea. Aitama erabaki dut arte derrak ikastea. Aitama erabaki dut arte derrak ikastea. Esan didate edonon, pozik hartuko zaituzte. Birpentsatu behar duzu, zuke ez alduzu uste. Nik badakit dauzkadala, 101 bertute, baina hortaz gidatzea ez alda sobera kutre. Erabakiari eutxi diot kopeta beltz truke. Amaita naiz zuengatik, haue aldatuko nuke. Benetan maiten banaute, onartu beharko dute. Benetan maite banaute, onartu beharko dute. Hor txezen dugu Nafarroko txapelketara eta Mungiara guaz. Mungian, biziko txapelketa zen lehen kanporaketa eta Amarreko txikian entzun dugu Araitz eta Mikel. Araitz eta Mikel, azken hauteskundeen ostean zuen herriko zinegotzi zarie. Oso soldata altuak daukozu ezala ikusita, honek heistea proposatu gura dozue urrengo udalbatzan. Zinegotziak gara, ondo dakigunon, onaino iristeko hausnartuta sakon. Naizta ez den ikusi olakorik inon. Gure soldata erdi behar dugu emon, beste inorren gainetik ez gaitezen egon. Beste inorren gainetik ez gaitezen egon.
batu irtetzea zenez gure plana. Behin barruan gubiok haze panorama, ta ze zenbaki dira horiek aiama. Zuk diozu erdia herriari emana, hau militantzia da, ez da gure lana. Hau militantzia da, ez da gure lana. Egia da daukagu soldata epela, doainik ezin dugu bestela horrela. Asko entzuten baita inguru ustela, dela gurea eta az dezagun bela. Herritarrak ikusi eurekin gaudela, herritarrak ikusi eurekin gaudela. Nahiko pisu badute izunean zergan, gu ere herritik gatoz, badakigu zer dan. Soldatak jaizte hori, hobeto aukeran, ta zati erdi hori, herriari eman. Beste erdiarekin be, nahiko ta soberan. Beste erdiarekin be, nahiko ta soberan. Bagertu gertu dugu eiteko epea, ez dadin nabaritu daukagun nekea. Ona izan liteke olan aurkeztea, baina bete behar da herrian eskea. Ez delako nahikoa soldata jeistea, ez delako nahikoa soldata jeistea. Soldatarena ez da, ez konponbidea, baina aldatzen hasita hemengo airea. Pausu bat baino ez da, ai adizkidea. Ejemplua emotea, zurea nirea, besteek jarraitzeko gubion bidea. Besteek jarraitzeko gubion bidea. Zelako aurrek lo egin dezaten ilargi. Bueno, azte hontako bertsoaldiak hoiesek izan dira. Txoriak lotan daude, agiz da beran. Bueno, eta parre bat albiste, Xabier Silveran Nafarroko txapelketa eskantatzea erabaki du. Txoriak
Aurreko astean bertsozalekarteak eta Nafarroko bertsozalekartea eman zuten oharrean. Bigarren pei horreta sagiteko fineko sarreak eskurra jari dituzua aritu zen, euren 20an izango da finala, asteazun, pei horretan herrian, asteazun, eta bertan Unai Mendizabal, Iñaki Gurrutxaga, Einaut Martikorena eta Jesus Mairiazu hariko dira. Imanol Artola, Felixek, gaia jarriko ditu eta sarrea finala jokatuko da Inturrendo jatetxean. Bertan joateko, 25 euro pagau bat da, eta bi izun bidez ere, egin daiteke. Lehen aipatu dizuegu, baino, astebunetan, Nafarroko bertsoi txapelketa izango da batira bianara jungo da gaur, eta bihar izango dira Iruñaren kasu honetan Uhartera. Bizkaiko bertsoi txapelketare hasi zen Mungian, eta hain zuzen ere, faseko bidea egiten, eta datorren asteburuan jokatu da 6-tik 3. kanporaketa Arrigorriagan, lehen aipatu dugu. Mungian eta Gernikako lumo saioa jokatuta, Mikel Goyenena eta Ibai Amitegi lortu dute zuzeneko zelkapena finaleko Santurtzi eta Lemagako finalekotan kantatuko dute urren ezurren. Kanpoketa fasenetan 36 bertsolari 11 salkatuko dira finalketara eta 6 saio irabazleak eta 5 puntuazio altuenak. Oraingoz, bi Txoraltu be, Txababel Altube, Mikel Retolaza, Arrezkataren eta Arkaitz Zipritia daude postu horietan. Eta debai, taldekako silaba arrete irobenan jarraitzen du ligazkako saio egiten. Azten honetan Endaian eta Baionan izango dira saioak. Endaian mutxikoak eta ipintzeko bertsuak taldean aritu ziren elkarrekin, Enbata Gaztetxean, Irati Alkantarilla, Ibailekuena, Minartetxe eta Izelekuena kosmeko mutikoak suertatu ziren garaie. Eta beste zirikita bat izango dugu urrien 29an igandean, inklusio bultzada goiburupean bertso jaialdia, Leiro Antzukin izango da Tolosan, Hernaniko errubi taldeak eta aritzen eskutik, Hernaniko errubi taldeak urtea daramatza errubi inklusiboa lantzen eta garatzen eta duela gutxi bigendasun sariare jaso du. Lanketa honean barruan eta inklusioen gaiari bultzada eman asmoz, bertso jaialdi hau. Hainbat erakunden beza izan du, Tolosako udalak, Hernaniko udalak, Atzegi, Gautena, Mare Urdina, Uliazpi, Pausoka eta Gipuzkoako Kirol Egiteko Federazioa. Olako lagunekin horrez zoriontsu. Sei bertso iragire kantuan, Mañan Lujanbio, Ametxar Zaiuz, Neri Barzabal, Joan Esiarregi, Jesus Meniazu eta Bilan Gazermen gaia jartzen Unai Elizazu eta Zarreak, Amaia Bibel izango dira Leidoreko oilko salmentan. Eta lagun honena ekarriko dizu, toborizar bat zuretzat gustatzen bazaizu. Jostatuko zerate txirrista batera, eguzkiak argian esnatu artea. Jostatuko zerate txirrista batera, eguzkiak argian esnatu artea. Ezbaian, Euskal Herriko agenda. I can smell the sounds of love.
that would end up wrong, and this is where I got an empty crowd crying out loud, praying for the wrong that apparently I've done. Looking kinda dumb, people staring at my crown. I have a magic kingdom, but I own all that I touch. I might not be a girl, but I'm everything you wanna be. I'm daddy's little girl with some mud on my cheek. And I'm calling your name, I don't know my own. And I try to forget who I used to date. All I want is to go. Bueno, guazen agendara bizkor, Bueno, entzuten Carlos Gil izango da gaur Durangon eskuardin 11:30 nango jaietan, Durango jaia. Ezin dut ikusi atzetik datorrena, bizkarretik igotzen zaizki. Bueno, eta esate baterako Durangotik usurregaz gaur amartetan ibilberi ziztada eta Samantha Hudson izango bain dira, Zela nire dia, inozoaren hitzak, etor daitezela nire dia, inozoaren hitzak. Ez daukate Bueno, eta esate baterako, hain zuzen ere atzazita eta urrien 28 gure zirkua izango da Atxabaltan. Bueno, eta bihar igandea oinanatin, hain zuzen ere oinatiko gazteukan zelen truke, Iker Martínez eta Zaldi Errenak. Amaiteretan, Bueno, eta kantuarekin amaitzaraguaz, ozen dugun da gaurko saioa. Disfrutatu zu biontaz eta guk hemen bi astetara mentxe izango da, Hemen di pizka batera laizter musika gehiagorekin utziko zituzet. Ondo segi, aion zule!